udazken arratsaldetan. Kentzazpi, ez txoriene. Ez que zigo, zu joen zein dian fanzen hastian, ni hemen bakarrik egon nintzen orduan programa altxatzeko ibilintzen kantu kantari. Orduan, ja, geratu jan. Da, asteburua posik pasadotenez, gaur astelena estrenatzeko, eta udazkenai, bueno, ongi etorrixa eman sotzagun, baina, udazkena da. Bai. Ez oso ondo, Patri, gustatzen jatea. Hori da jarrera, bai, astelena, hola, nindartzu eta gogotxu. Jazta, niri motibatu nauzu, erabat. Ia besteko gogo, baina, bueno, zer errezeta prestatu behar zuhor, Patri? Bai, por si acaso, ez. Prestatu bihou, errezeta bat, udazkenekua. Bai. Diela perretxiko rabioliak idiazabal gaztakin. Orduan, perretxikuak ingo ditugu gorritxu, berakatza eta tipulakin, gero kosinatuta dauzenean irabiatu ingo ditugu ore bat inarte, eta gorde ingo. Gero gazta birrinduta esnegaiakin urtu, gatza eta piperbeltza, eta bebai gorde. Eta gero olixua tipulinakin edo perrexiakin irabiatuko, eta iragaziko olixo berde bat lortu arte. Hori bebai gorde ingo, eta gero wonton horri bat zabaldu, perretxikuen betegarrixa erdixan jarri, eta rabioli forma bat emangotzau. Hori egosiko 3 minutuz, eta gero zerbitzatuko saltxa eta olixuekin olan gainetik. Ona. Ze pentseta jatzu? Oso ona. Itxuria oso ona. Bai, ez, poesia politxa. Gero ja... Bueno. Baina, zu badakizu goxua dauela, Patricia. Hau, zu probauta daukazu. Bai, nik probauta daukat. Orduan, esaten dana, tiro fijo. Bai, probaudot 2 alditan. Osa, behin inauen perretxikuekin, sisa horixekin inauen. Bai. Honek zena ditzen, ostra perretxikoa. Bai. Bueno, honek aurkitzeko egia da. Perretxiko, ez duzu ezetan perretxikotan jun behar errezeta hoiteko lasai, erosi, eta jazta. Bai. Ostidalian, ingauen, oiaskuan ostra. Ontsa daukau, perretxiko ostrak. Ostra biharrian badauko hemen pobrien ostra oiaskue da perretxikoak. Baina zuek, etxien aukitzen dozuen perretxikoekin be inseike. Bai, sisa horixekin, boletusakin, ontsa ez dakite ibiltzen zarien basuen artian eta perretxiko bila. Niokan jende piloa da. Baina ikusgarria izan da. Benetan, guk daukaguna da, aurten nik ja izosgailua beteta daukat. Onjoekin. Ez dut ikusi elkarbanatu dozunik hemen taldiekin? Eskatu, dana, ja dagoeneko, hori salteatu nik ditu dana da, oliotan pixkate 3-4 buelta eman, eta ero honek paketetan da ontziratu, eta izosgailuan gorde, eta dana die, itxuria da ikustekoa bikotean osabana, tio Javierrena, perretxikotan zean atatzen da. Bereien baserri onduan dauki olako aristi bat, Aristi, ez da izan metro karratu izango dituen. Bi futbol zelai antzeko gutxi gora era. Jardin politxa. Pijaman, katiuskakin eta otzariakin. Egunero, 6 kilo jaso dituzte. Egunero, Eta, gurea di, terreno partikularra da, orduan ez apuntatu badakizue zuetako batzuk nun bizinan badakizue, ez horra ezin da joan, Eta, egunen baten ero, joan izan gara gu eta nien naiz oso abila, baina errese. Orduan zuetzara joaten? Nien naiz perretxikotan. Familixak hartzen dutzu. Bai, ni prestatu egiten du, ni beti esaten die lagunei, zuek jaso, perretxiko, nire kuadriakoa badira perretxiko saleak, nik prestatu ingo ditu dana. Bai, ondo dau. Guk holan daukagu, ja lanak banatuta dauzkau. Ere jaso eta ni prestatu. Aurreko asteburuan egon nintzen, urbasaldian da kuadriakoekin. Bai. Eta eurak hartze zituzten perretxikoak, eta nekero nik kosinatu. Gabian pizza batzuk ingin itxun, eta oso ondo. Baina, handik basazen pila bat perretxiko, baina nik ez dakit itxuan hazen edo miopian eskusia jarri nauen, baina nik enauen perretxikorik ikusten, ze perretxikoak, bilatu inbide. Nik pentsatzen, kaminutik soizela pasiatzen da, behitu perretxiko bat, ez. Biteli, zuretzako dagoa nik, zu aplikazio zalea zaren hortan, badakizu dagoela aplikazio bat, app bat, dala jolas bat, ez da app bat, da jolas bat. Perretxikoak bilatzen o begia egiten laguntzen dizuna. Aplikazio italiarra da, eta nire kuadriakoa daukate deskargatuta, eta orduan, zu daukazu, agertzen zaizu pantailan, pagadi bat erolan. Lurra, ez? Dana ostoekin, orbelakin eta beteta, eta zuk dauzkazu, ez dakit zenbat gero eta azkarrago egin, aurkitzen markatu behar dituzu nun dauden onjoak. Eta orduan, gero eta azkarrago aurkitu onjoak daude hemen eta hemen. Ez da zenbat puntu dio. Bai.
Baina, berak esaten dutzu nun dauzen perretxikoa diskutatuta? Zu agertzen zera, pantalla bat agertzen da, eta hor agertzen da, hori, lurra, ez? Horako pagadi bateko lurra. Bai. Eta zuk markatu behar duzu, nun dauden onjoak, esatezu, hemen dago onjoa, hemen dago onjoa, hemen dago onjoa, eta hemen dago onjoa. Horiz jate interesaten, ni pentsatzen haben soietzela zu, basora. Ba, eta hola nahi, eta berak esateizkizu dela alarma jaten duela, ez? Oie, 2022, ez dakit munduko programatzaileak. Hoxe bakarri faltatu, behitu. Jarri pilak. Jentea ja arrasatzen ari da basoakin, mendiakin arrasatzen ari dira. Bai, horrelako zerbait ematen badio, horrelako, betaurreko batzuk hartu, eta hemen, horrelako, alarma bat, eta nun dauden esaten da. Bai, hori niri gustako jaten. Ba, niri ez. Baina, egisa da, ni bezalako trebiak izaten basarie danok, ez ditxuzu aurkitzuko perretxikuak basuan, eta nire esan zuztien, sori aldian, hori bai, izaten dela mundu osoan dako, ze naiz eta kaminutu izabizela da pila bat dauzela. Hori izan zuztien. Kalidade hemengoako bidea, Hombre, hemengoak izango dio. Libertako jando dukaz. Hemengo kalidadekoak danak. Hemengoako bidea. Bueno, kontua da, a ber, guk ez dugu esango nori joan eta nori ez joan perretxikotan, baizik eta joaten dana, bueno, jakinduria pixkatekin eta errespetoakin batez ere, ez? Eta mendia eta natura, zaindu ezagun, segia da hor, jentia ikusten da zikina botatzen, behar ez diren perretxikoak ero jasotzen, ero apurtzen, eta nik hor beti esatu du, nik 3 perretxiko ezagutzen ditut, azkenean nik ezagutzen ditut, gibel urdinak, sixak, onjoak eta listo, eta besterik ez dute ikutzen. Osa, beste espadute ezagutzen ikutu ere ez. Eta egia da gaur egun, nik kuadrian ahitu dauzkan, nire anai nahiko kontrolatzen dut, eta egiten duzu, bideo deia. Hartzen duzu, bideo dei bat egiten duzu, aitu arbeitu, auto apaudot, zelakoa da, haber, ipurdia pixkat markatu eta ez dakizer, pum, probatu, pikatzen dizu aguan ero? Ez, vale, hartu. Bueno, baina horrezkero ja daztatu dozu, orduan pozoigarri xaba da, ez dakidan oso truko ona. Dau bat daztatuta bakarrik, igual hori lagunek ez datzuen, nahi dotzulako akau, Esan, zuk proba apurtxo bat, gero kontako estazo. Gura itxik esaten moduen, perretxiko guztiak denak jangarria dira. Bai, hori da. Danak. Batzuk behin bakarrik janaldia. Baina izatez danadia jangarri. Bai, nik, ostrasetak erabiliko ditut, baina etxian bebai xitakiak erabilereike. Eta nik hau inauen lehenko aldixan, izan zen nire lagun Carlosekin, Carlos da baskuleneriko zukaldarixa, hor baskuleneri kluben eta ibiltzen dana, ikastaroren bat itxen bozue, holan afizionau moruen, ziurrenik berak emongotzue, beraz, juten basari, emoiozue, zerkada bat, nire partez, eta Carlosek erakutzi zozten, berakin perretxikuekin inauen, baina gero etxien inauen, irasagarra eta oiasko erreakin. Bai. Bai, holan, kontraste bizkat. Kontrastia, bai, azkenean, bai, gozua, da gero jarri notzan bebai, idiazabal gaztan saltxa berdin, eta oso ona. Baina, ointxe bebai, jolaztuleike, ostiralian inginun bezala, holan, fajitekin, betegarriak, bat biru, betegarri bat. Honentzako? Bai. Arrautza bera bakarrik, gorringoa. Beitu, tipo karbonara bat bozula, ez da? Urdea espero, berakatza konfitatu eta arautza gorringoa gero itxi eta sartu eta atara hemen, honlan, tak. Bai. Bat, jazta. Nik ingo nauen bakaiaua eta espinakak. Joizelako horpegi xamutil. Nik ez da zuria ez, zebe esan. Bakaiaua gaztaiakin geratzen da oso, zua, batre. Bakaiaua... Piper morro batzuekin... Nik esan datzut betegarri xagero, saltxi aldozu jarri zuko. Baina piper morro batzuekin hor barruan sartun da... Bate, hori. Azkenian, beti esaten duena. Betegarri xa, hau azkenian, wonton pasta erabiliko dugu, wonton pasta ez badukazu erotu, saltzen dute baita nahi izan ezkero, hau nola da, empanadillan da pasta horiekin antzeko zerbait errezeta inalda. Gainera, guk hemen duela 5 urtero 6 urte, izan gendun, Iñaki, Durangoko saltzan katerineko nagusia, eta bera bat zeukan, errezeta bat zala bakaiau kokotxa faltzua. Bakaiau kokotxa faltzua, da nora itxen zaben? Kokotxa faltzua egiteko nola, itxaski zapore ematen zion alga batzuekin eta ero egiten zuena zen, pasta hau honena, empanadillan pasta, hori normalean izaten da, labean erretzeko, ero frigitzeko. Eiten baduzu egosita, testura geratzen da pixkat gelatinosoa moduan. Bai. Ahora sartzean gelatina itxura holan... Ez da oso atsegina igual, ez? Bai, baina kokotxa bat bezala. Kokotxa, zugorre, ez? Hauka hori gelatinoso ikutu hori, ez? Puntu hori lortzen zuen egosita inda. Bitu.
Eta hori, eta esan dakoa, eta nahi baduzu perretxikoetan joan, umeekin nire joan alzaete, baina beti ondo erakutziz, eta, bueno, galtzen badira, honena hor bitu guri lasterketetan, mendiko lasterketetan, derrigorrezko materialean da holako txistu bat eraman behar dugu. Txistu bat, hori... Bai, txiribito bat. Txiribito bat, hori da. Eta txilibito bat eraman eskero, beti horrek kobertura ez du behar, bateria esaio gastatzen, eta umea galdu eskero, txilibitoka jo, ez dezago, baina bakarrik galtzen direnean, zenik badakit umei olako zerbait eman eskero, zer izango dan mendia. Fifo, fi-ja-hu-ja-hu. Eta gero etxime bai. Nikolakoa daukat, zenarra deitzeko lan. Oian nada, gosaria! Hori oso ohikoa izaten da, aurra daukasunean, beti oten da norbait oparitzen diola umeari jostailuren bat musika ataratzen duen. Baina gaina die oso desatze gina, erokotxeak ataratzen duten ez dakize soinu, musika, ez dakize musika, ez dakize. Nik umei beti gomendio berdina materia. Aita, hau bainena sartu alda? Bai. Sartu bainena lasai. Pentsatzen ari esan bizinula igual, baina pila kendu da, pila gazta hojako, ez dakize. Hori askoz bonagoa da, Hombre, hau, bai, hombre, bainenan sartu. Eta bai, organoa bainenan sartu alda? Mesedes. Bueno, gero igual atarako jako hau soinu satanikoren bat edo, igual txarragoa izango da. Normalian gelditu iten di, ez da bezala eta gehiago ataratzen. Hori, bueno, ez dakite, konbendio balio, baina, bueno, eske batzutan daude batzuk oso buruko mina handia sortzen dituzten olakoak. Oso desatseginak. Bai. Bueno, goiz, Idiazabal gazta saltza inbiu, orduan, joan gonaz, Idiazabal gazta putat birrintzen. Hau bitartian, badaukau betegarrixa, diela perretxikuak, tipula eta berakatza kosinatzen, gorritzen, gutxinaka, eta gero zuk aipatu dituzun wonton horrixak. Hau supermerkatu asiatikotan eta izaten die, azkenean politxa da, zeda pasta freskoa bezala, eta aldozu zure raviolixak etxianein. Ze, ontxe supermerkautan eta egoten die pasta freskoakin espagetixak, tallarinak edo forma desberdinak. Baina azkenean, honen raviolixak eta itxeko ez di egoten. Eta zuk itxe bat oso erresa da, ikusiko zue. Eta hori, lagunen artean kosinatzeko eta oso ondo geratzen zara, esfortzu barik. Eta nahi duzuen betagarria inalduzu, Aragi xeatua erregozten duzuela, sartu gazta pixkatekin, espinakak, eta hor badaude pasta betea saltzen dutenean, espinakak eta gazta oso klasiko handi bada baita. Ez dakit, perretxikuekin, onjoekin, gaur ingo moduan ez, azkenean oso goxua geratzen da, eta gero inaldira labean erreta, frigitu da inaldira, egosita inaldira. Orduan, bueno, erailpen asko ematen dizkiute, eta ondo daude. Eta aizuzuk, ez dakit egon zaran, baskulinari zenterren, ni hilabetian behin joetenaz lan itxera, baina sekulaena segonan, bazkaltzen da. Kristoneko gogo dauko, ez dakit, pila bat izan duztie, oso alaba egon da, nien eiz egon sekula, bai ematen dizuena, lehioako ostaleritza eskolan egon zera bazkaltzen. Bai, hor egonaz, eguneko menuan diela 6 eurotan edo 5 eurotan uste dala ontxe, eta egonaz bestien dala 20 eurokoa da. Baina oso ondo, 20 eurogatik jaten da, azkenean, kartara, goi mailako jatetxe baten moduan. Eta hori entzun daukat Basque Culinary Centerra. Eta hori behitu, Basque Culinary Centerra ipatuta. Hemen dauzkasun osagaiak. Eta Basque Culinary Center, hor dago, kapuetako moduan, Andoni Luiz Aduriz dago. Andoni Luiz Adurizen argazki bat ikusi dugu La Palmako jatetxe batean. Jatetxe hau, Patri, da bakarra munduan. Bakarra! Only one! Zeba alergeno gabe lan egiten du. Osa, zuk hemen daukasun errezeta hontan, gaur izango denuen, esnekia, arrautza eta glutena. Igual tipula ez. Tipula ez dago alergenen artean. Pertsikoa izan aldu ero ez. Bueno, badao jatetxe batan, deitzen dana, el duende del fuego. Tipoa da artista bat, Pedro. Eta berak, bere buruan horrez izan zeukan da hori, eta berak beti azaldu zigun, ez? Azkenean, bazkaltzera jutea lagunekin da zerbait izan behar dara plazerra, ondo pasatzera. Baina zu, bazaude alergian bat, eta alergia ez dut esan nahi, hau jaten duanean, esneki hartzen duanean, tripan pixkat gaizki ingo dit, ez. Badaude jentea, oso alergia potentia bat daukana,
jende hori beldurrakin juten dalako tokia. Azkenean da, aukera bat ematia mundu osuai, ez? Karo, baina bere helburua izango zala hori. Bere helburua da gainera esaten zu, ez duzu bezero bat irabazten alergia daukan, baizik eta bere ingurua lortzen duzu. Zeia tipo, alergia daukan pertsona hori jun alda, bere lagun guztiekin jatetxe horretara, lasai jatera, inungo arazorik gabe, eta lortu ditu 16 alergeno kentzea. Oda, glutena, arrautza, itxaskiak, esnekiak, zer gehiago, pila, eta bestela kombinazio ezberdina. Eta zejan zinut, hainbeste 16 gauzak enduta, zejan zinut. Tipoa da artista bat. Berarekin jan kozinatu inzigun, bai zigun, ropa vieja, bai uzerdan, arropa zarra, olagarroarena. Orduan hor dauzkana berak da, aparte egozten ditu osagai ezberdinak eta ero batu iten ditu. Gero inzigun risotto bat gazta zeukana, baina hauntz gazta heldua zenez glutenik ez zeukan, ero lakteorik ez zeukan. Gero krematxu ero geratzeko gorputz hori pixkat esne gainak eta iten dion egiteko erabiltzen zuen bertako kaktus batetako fruta, orduan gorriska geratzen zen, antioxidatzaile pila batekin, eta tipoa jogolazten zuen pixkat osasunarekin eta horrekin, eta dena izan behar zen, 0 kilometroa, eta lau osagai baino gehiago errezetak ez zituen egiten. Ogia berak egiten zuen egune. Ni pentsatzen jan, kristoneko erronka, 16 osagai kenduta gainera alergenuak, lau osagai eta gainera ingurukuak. Hori zaila da, Berak, egia da, La Palma, uarteak, Gran Canaria, uarte guzti hauek, Kanarietako uarteak ezautzen dituena, bakizue, uarte bakoitza 3-4 mikroklima ezberdina dira. Horre, azkenean, hegoaldetik iparraldera joatea asko aldatzen da, eta aukera dauzkate, orduan, frutu, produktu ezberdinak, uarte berdinean izateko, ez da hemen bezala ez tekin oraino jun bergaren, ez. Handena bertan daukate, eta tipoa, artista, egunero bere ogia egiten zuen, bere irina ehotzen zuen, bere... Danetatik. Personaje, neko person, eta gaina ezan garestia. Hori be, normalen zuke... Hori kontuan aukibida. Bai, holako toki batera juten zanean, emango digute belarre hostian holako bat, eta presio ikustenik, eta berak hartzen zuen lan guzti hori, erzeta horiek lantzeko garaian da ez dakitzer, eta goi-mailako produktuak erabili, presio horten? Orduan, nola esan dozu zara izena? El Duende del Fuego. Orduan, La Palma bizitatzen bauzue, joen El Duende del Fuegora, eta bitartian presionian txorieneko errezetak. Ezta, gainera, sasoiekuak, hemen dauku perretxikuak, honek ez ditugu guk bildu, baina presio honian dauzue bai, berakatza, tipula, oso osagai xumiak, eta inbidoguna da, alde batetik, hemen, kasora txikitxo baten, esne gaina berotu, eta berotuta dauenean jarriko Idiazabal gazta. Eta gero, Idiazabal gaztan ostian, hemen daukat. Hoiz izango da saltza? Hori da saltza, hori da oinarrixa. Oinarrixa, gero jarriko rabiolia gogoratuko inbiogula gonton pastakin gero erakutziko zuen nola enformia, eta ontsukoen gora betegarrixakin. Orduan, hemen dauko. Hau, kenduko ez tezu? 0. Oso ondo. Orduan, hemen dauko, berakatza, tipula eta perretxikuak, eta ingo duguna da, birrindu ore bat lortu arte. Haber ez jaten ez ebe. Barruko betegarria birrinduta junga, txikituta, ez? Hori da. Jarri gehiago golan be bai, Bai, bere hortan, nahi izan eskero posketak eta nabaritzeko esaten dana, ez? Bai, edo gure zuelan jartia. Ez, birrinduta normalean olakoak, ez da inoiz jan izan ditzen zuen rabioli hauek beteta daudenak, barruan ore bat izaten da, birrindutako ore bat izaten da, normalean. Bai, fina hau geratzen dalako, eta azkenian Bai. Gero esaten dute batzu, nabaritzea zerbait koska iten dieguna eta ondo goten da, baina. Arrezut ondan. Eta txorixuakin hau, hemen, behitu, egon gainela legunez 2.0 errezetak eta egiten, txorixuakin dana dago. Espagetiak, tomatearekin da txorixuakin, gure etxeetan, klasiko handi bat, ez, Patri? Einal ditugu ravioli batzuk. Raviolian, azkenean pasta daukagu, barruan txorixuarekin egindako betegarri bat. Wonton ravioliak euskaldunera da. Ez, baina nahi dut esan ravioliak 2.0 egiteko moduan, betiko espagetiak txorixuakin 2.0. Bai. Eta, horbe arrautza egorzixa, hori klasiko handi bat izaten da, arrautza egorzia botatzia, arrautza bekin beste zerbait inalzan, ez dakit,
txorixua eta arrautza saltza bat. Bai, engike. Hasi bigara ostegun honetan, ez? Ostegun honetan dauko gure lehengo edizioa ekarri izatzegun lehengo gunean, kasu normalien itxendotzuegu, eta etxeko lanei bebai, orduan lehengo gunean ingauen oiasko trilogia, ze hemen ingauen horreina berba, aldozo ikusi ETV nahieran, edo gure Instagramen abildua txorienen bebai jartzegu lan laburpen batzuk bidixotan, eta gero, ingo bebai errezeta tradizional bat ostegunetan eta 2.0 jarraian errezeta txikian edo laburrian. Beraz, adi egon, ze ostegun honetan azten gara, eta nik uste ondo egongo dela. Txipiroiak tintan, gainera, bota ingo du, venga, hori da, spoilerra ingo du. Bai, a ber, Patri eta biok egon ginen da, a ber, zerekin hasikoa esan zian, egin nahi dozuna, eta txipiroia tintan ondo irutzen zaizu, bai. Eta asmoa gure hori da, hemendik aurrera, ostegunero, ingo dugu, gure betiko Euskal Herrian egiten den errezeta tradizional bat, ero ez da zetan Euskaldun izan, Euskalduna izango da, Patri. Euskaldunak ingo duz? Ez, izango da, tradizionala orokorrian. Hori da. Ingo duna, errezeta tradizional bat, eta ero, errezeta tradizional hori moldatu ingo dugu. Alba da, motzian, egun hortan motzian, ero bestela ikusten badago luze geratzen zaigula, urrengo egunerako erutzia dugu, baita, ez? Bai, igual ostiralerako errezeta motz batzuk izango die, apurra luzi hauek. Hori da. Bat ez zigorrenak. Neriak motzabak izango die. Irabiatuko estazu arrautza, eta bitartian joango gara. Hementxe daukou esnia, esne gaina, joan dala, apur bat berotzen, gutxinaka, su motelian. Beraz, ointxe gehitxuko zau gazta, Idiazabal gazta, eta joango gara gutxinaka urtzen. Hemen, Idiazabal gaztan biharrian beste gaztari baldin badauko zue bai, primeran. Eta ketua, naturala, guro zuena bai. Ero gazta urdin ikutu bat eman nahi badio zue, hori ja, bakoitzaren esku. Hori da. Ointxe joango gara, rabioliak itxentxoin, hau, gorde ingo, gutxinaka, joango gara hor. Eta hemen txea dukau, honek, guonton xafla honek dira, azkenean pasta freskoa erabiltzen da bezala. Osa, azkenean hau bai, italiara soia zenean eta rabiolixak jaten dituzunean, jendiak itxen dagoena da, pasta freskoain, pasta zabaldu, olako arrabola batekin edo, makina berezi batzukin, oso fin jarri, eta gero jartza dituzte betegarrixak erdixan. Orduan, gure perretxiko betegarrixa, holan geratu da. Horan, behitu, barikuko humusan antzerako, koloria eta testuria, eta holan, orduan jarriko hau erdixan, eta gero, nire gustatzen jatena da, arrautzen hon dau? Bitxu, eske fin-fina da. Aldugu margotu, honekin. Nik etxian, atzamarraken itxen du, baina hemen, fin joen bigara. Zez, Patrizia, eta orduan joango gara, holan, margotzen, aldamenian. Eta honek, rabiolixai bebai, forma desberdinak aljako eman. Nik gaur, ni errexena pentsatzen jatena. Bera, zein? Laukian, ero boro mostu inbardozuz. Mostu barik, ez? Bera, bai, mostu barik. A ber, aldo zuena dain, olako beste bat olan jarri gainien, arrautzakin, itxatxita jazta. Niri gustatzen gana itxia da, holan, behitu. Hemen triangulotxo bat, hemen arrautzakin itxazten da. Aizia gero behaldala kendu, galdan guztia. Bai, gero, hemen bai, erdira joeten naz, beste bat, eta azkena, holako sakito antzerako batzuk edo. Beitu. Platertxo bat ateratzeko? Bai, da holan gelditzen dira, azkenean rabiolixak. Holan, horiak edo wonton pasta erabiltzen duzu bakarrik rabiolixako, eta ez dutzu bi erabiltzen, batekin nahiko. Orduan, niri hau pentsatzen jat, igual, errexena. Bai, eta polita da gainera. Bai. Itxura oso polita. Baskulina izenterren egon ginenean, eta Carlosek beste forma bat ematen sotzan, borobil forman mosten zauen, eta gero aldamenetik olan erditxik tolestu, eta itxen zauen, empanadilla bat izango bai, eta gero lan hortza modu sardezka batekin edo. Neri holan gustatzen gara, pentsatzen gara, ez dakit politxa geratzen diela, eta ondo. Bai, hemen, rabiolia zuk esan duzu moduan pasta freskoarekin egin genituen, arrabolarekin da lusatu, eta horri izaten da, lusatzen duzue, holako tira luze bat ateratzen da, izango esan moduan, hori baina luzean, ez? Eta hor, tarteka jute zara betegarria jartzen. Gero berriro lusatu beste holako tira luze bat gainean jarri,
behin margotuta ero urarekin eta ondo itxasteko, eta ero badago olako molde bat berezia pasta hori mosteko, ez? Olan borobilean, hortzak moduan iten dizkiona, eta hori oso italiarra da, ez? Baina esan dakoa, horrela inalduzue, wontona benetan internetetik eta lortzea erresa da. Bai, oso erresa. Jatetxe gehienetan da asko erabiltzen den gauza bada, eta, hemengo Patrik esan duena, zuen irian ero badago olako produktu asiatikoak da saltzen dituztenak, baina ez da bihar supermerkatu asiatiko bat adidez, areetan, nibizina zen tokixan, areetako metro bidetik, metro atetik edo sartu, eta hor jartzen dago, areetako, ultramarinos bat edo olako zeuze, eta saltzen daudana, baina jabia txinatarra danez, bera dauka produktu txinatarra asko, eta asiatikoak orokorrean, beraz oso ondo egoten da holan aukeria. Hori ni daukadan bizio txikienetako bat. Txikietako. Bai, gaur egun gure herri guztietan, daude horrelako lokutorio hau edanak atzerritarrak eta telefonoz deitzeko eta dirua bialtzeko eta hoietan, eta daude, Hego Amerikarrak, Errumaniarrak, Asiatikoak, toki guztietakoak, eta dauzkate beraien produktua. Bai, eta horrak kotiatzera kotia. Durangon dago bat, dala olako Errumaniarra, eta dauzkate produktu pila bat, eta gaina, ez ezagunak hemen. Eta haragi freskoak eta holan izostuak eta, han iten dituztena pixkate ketuak eta hori, izostuta saltzen dituzte, eta puntazo. Zer pentsatzen jatzu, nik hau jarraitzu betitzen holan 4 edo 5, eta segitxuan gatoz? Nesuna, jarraitzu, sei, ni hemen ongonaz. Bueno, egin ditugu gure wonton ravioliak, ikusi duzu, batzuk politxabak, beste batzuk ez hainbeste, baina garrantzitsuena? Etxian egindakoak. Hori da, artisauak eta gozuak egon bidea. Orduan, inbiobia azkenean olixo hau. Ni baskulinarira joten ezen bakoitzean, Carlosek erakuste duzta olako errezeta batzuk, diala holan, ez dakit, oso pomposak edo, gauza pila bat dauzkie, eta gero nik itxen dut, etxeko bersinua. Orduan, berakin zauen, olixo berde bat, eta olixua berotu zauen, gero jarri zitxun, aromatiko desberdinak, ez tipulina, perrexila, albakara desberdinak, gero izotzetik pasa zauen, klorofila mantentzeko, da, pila bat pausu inzitxun, baina esan zuztan, zuk, etxian itxen bauzu, perrexila, olixua, irabiatu, eta hor dagoz zure olixo berdia, eta esan hain simplia bada ez, segatxi gero hainbeste lan da hola, ninbiot? Baina egia da holako jatetxetan askotan, lehen gaina patek, zigor, biberoiri badako, horietan osoikoa da biberoiak, ez? Biberoia dira, holako, gure umeen biberoia modukoa, baina tutuzin batekin, eta hor saltzen dituzte, saltza ezberdinak erabiltzen dituztenak, eta egia da, gero ikusten dituzu, apaintzen platerak, biberoi horiekin da, ze artearekin da, ze kombinazio eta ze lan nein aldan, ze arte lan, azkenean arte lanak eratzen dira, eta oso politak, eta gaina, beti izaten duguna, jangarriak izan behar dute, gaur egun platerean ezin da izan ezer jangarria ez dana, ez? Honek gainera, politia egitetik aparte, bere ikutu ematen diote errezeta guztiei, eta hori 3-4 biberoi izaten dituzte, eta joten dira jolasten kolorez berdinekin, ez? Anekdota horrekin, asteburu honetan ibininaz pintxotan eta lagun batzukin. Eta atarez hauien, afari baten, olako txitxirio batzuk, gordinak, oinarri moruen. Orduan, heldu zan, da nere aldamenikoak, eta garbantzua sartu zoen. Txitxirioa gordinak? Bai, gordinak, da, hori ez, azkenean platerian dauen dana, teorikoki, jambiar izango zen. Bai, beratu inbargo zuen, agoan, lehenengo beratu inbargo zuen. Bai, denbora askoz eta. Hori nun izaten da, Michelin izardun jatetxeetan da, oikoa da, olako gauzak eta ikustea, eta askotan, jenteak hori galdera hori askotan iten digu, ez? Michelin izarre gira aipatu dugu, ezagunena hori delako, baina badaude beste, Repsol gira ere badao, eta beste, beste gida batzuk mundu mailako jatetxiak eta zailkatzeko erozeintzu diren onenak, ez? Eta hor, beti uste izan da, esaten da, horre gidako aditua juten dira jatetxetara, eta dira jente ez ezaguna. Orduan juten dira, ez dute deitzen da, kaixo Michelin izarrekoa gara, reserva nahi du, 3 lagunentzako. Teorian, Patriz, sorpresa da, baina jatetxe guztiek, Ba, ekizu zen dien.
ezagutzen da, bez. Bai, azkenean, mundu hortan mugitzen den jendea denak ezagutzen dira, ez? Eta gu nik gogoratzen naiz, horrelako jatetxetan lan egin izan dudanean, batean telefonazo bat. Aizue, adi Michelin izarretakoak Euskal Herritik ari direla, hemen dabiltzala. Dira lau, ez dakizer. Oharra bidaltzen. Oharra bidaltzen jatetxetik jatetxera, eta orduan ja danakan aloro. Ikusten direnean, lau itxura honekin da ez dakizer, oiei, egia da, jatetxe guztietan denei berdin ematen zaie, denei ongi ematen zaie, baina oiekin justo... Hombre, mimo apurtxo bat gehiago, ez? Saiatzen da, bintzat gaizki ez ateratzen ezer. Osa, denei bezala ondo ematen, baina gaizki ezer. Goi ez arrozadakin minututxo bat, eta, hemen dauzkau rabioliak, ze hau inbiu oso askar, ze uretan egon bide, baina hau pasta freskua danez, 2-3 minutukin ja, ez du geixau bi, ez? Orduan, hau hemen utziko, 2-3 minutu konta hau inbia ditugu. Denbora, jarri bizu bestela, behitxu. Ez que honek modernidadiak. 3 minutu? Bai, 2 minutu igual. Venga, 2 minutu. Bai, 2 minutu, eta bitartian pasa platera eta jarriko garza saltza oinarri bezala. Vale. Orduan. Bai, Michelin izarraketa, baina... Hor da, elkapen ezberdina daude jatetxe batek gomendatu egiten dituztenak, zuek ikusiko zuen, Michelin izarrek gomendatutako jatetxeak kanpoan gainean horra zigilu hori jartzen dute, eta gero daude 3 izarrera arte, ez? Izar bat izaten da, 4 aldiz jun izan direla adituak hor, eta ondo jan izan dutela, orduan, estatu mailako goraipen bat ematen zaie, gero izango zen 2 izar, ja 10 aldiz joan izan direla. 10 aldiz? Bai, jatetxe hortara gida ezberdinak, ez bagarri pertsona berdina beti, ezberdinak eta danak goi mailako sailkapen bat eman diotena, eta hori jara nazio mailan gomendagarren den jatetxea, eta gero 3 izar Michelin daudena. Horre dira, munduko, esan dezagun, jatetxe hoberenak. Bai. Nik entzun dutena da, batekin merezi dauela, zure irixan edo egoten bada joatia. 2 izarrekin merezi dauela bidetik desbiatzea. Da 3 izarrekin merezi dauela herrialde horretara bidaiatzea bakarrik jatetxeagatik. Nik hori daukat entzun da. Eta gero badauz 3 izarretako jatetxeak, 2 izarretakoak, izar batekoak, eta gero badauz beste batzuk Bib Gourmand, ez dakidan izar bat edo, Bib Gourmand sarixa daukienak, eta hori da, azkenean prezio eta kalitate artean oso orekatuta dauzen jatetxeak. Beraz, hori bai, prezio honien, mulike. Eta horrek esan nahi du baita ere, herrialde batzuetan errexago ematen direla Michelin izarra beste herrialde batzuetan baino, Michelin izarrik ez daukaten oso jatetxe onak badaudela ere, eta, referente bat moduan bada, baina ez du esan nahi horrek ere, munduko hoberenak hor daudenik. Ez. Bai. Eta hori, guk sukaldaritza munduan da beti izan dugu, errestasun batzuei erresago ematen dira, herrialde batzuetan erresago ematen direla Michelin izarrak beste batzuetan baino. Ez dakit nik, igual txorienen, ez dakit programai ez dakit ez dutziela ematen, baina honek merezi dau, Behitxu honek gure ravioliak, hemen jarrikotzau gazta saltza apurtxo bat gehiago, eta gero gure perrexil olioa. Edo olio berdia aldozuin beste osto berde batzukin bebai. Albaka pixatekin, ez? Albaka pixatekin bebai, behitu, hemen holan gainetik. Hale ba. Ze hona? Bai, atara sardexka eta... Sardexka hori! Talabana, eta hemen dia gure perretxiko ravioliak Idiazabal gaztaken. Igual, Michelin izar bat ez, baina... Gomendio. Repsol eguzki bat. Gomendio emandeko digute gure programa ikusteko jendeari. Hone ematen dira. A ber, zelan dauen. Hau igual joiariak janbiote, Patri. Uste maizu? Hombre, zelan ez dut dutzeko. Eskerrik asko mozter, Bai. Zuretzako. Ez dakit oso bero egongo dan edo. Inputs. Nik ez dakit. Carlosi o Patriri zorionak eman, baina benetan oso goxua daura. Trizialen ravioli egin gure ahosapaiak gozatu ondoren, klasiko handi bat, bakaiau kauserak. Hau da. Jate, gustatzen zuz kauserak?
Kauseri buñuluak. Bai, buñuluak, kauserak. Niri guztetakat gozuak. Gasixak ez dut probau. Jo, makaia buena, bitu gutxi horienen, egin da dauzkau, hasi ginenean, biru aldiz egin genituen, eta hau da beste modu bat, benetan oso erresa geratzen dena, eta oso goxuak geratzen dena, eta pikote horako, benetan, puntako bat. Saltxatxo batekin edo. Ero saltza gabe baita. Erra. Bueno, nola egingo ditugu? Lehengo, makaiaua hartu eta egosiko dugu 2 minutuz, galdarrestatu. Hartu eta hori naztuko dugu patata bat egosiarekin, persiarekin, baratxuri atal batekin, 2 arrautza gorringorekin, irinarekin eta hartoirin finduarekin. Zuringoak arrotu, horri nahasi eta gero olioa jarri sartagi batean eta bertan frigitu. Tita. Erresa. Hemen, aurratu da lan bakarri izan da patata bat egosi dudala, ordu erdiz egosi dut, asalda guzti, beti normala den moduan. Eta oin, pausuak egiten hasiko naiz. Ura irakiten daukat hemen. Gatz pixka botako diot, ze makai hau kontuak eta ni naiz beti... Hau bakai hau freskua baina. Ez, hau gesatua da. Gesatua da. Gatzak kenduta. Bai. Iñaki! Horten etxe, eskerrik asko. Makai hau onena zornontzan daukazu. Bai. Hau da muturrak. Honek izaten die puntak, ez da izu, solomoak nola hemen puntan izaten duen iskina bat. Bai. Makai hau solomo tajada perfektuak atatzeko, punta hau moztu egiten da. Eta olako errezeta bat erabilteko, ez du merezi tajada on bat erabiltza, zekaristia badira. Atal hauek erabili, eta merkeagoa dira, eta zapore berdina emango dut, baina oso zaporetsua dira. Azkenean gauzia da, hau birrindu itzen dela gero, ez? Gero birrindu, bai. Sardeskarekin txikituko du. Bueno, hau 2 minutu, tak, bat, 2, hortxe, jazta, irakiten. Bitatean, patata txikitu. Esan. Ez, Euskal Herrixan beti izan dela, ez? Bakai haua kontau gauen bere egunean gurtu baien historia hori, baina, hortaz aparte bai, 15. mendetik Euskaldunok, joen gare, pertsonalki ez, baina Euskaldunek ez gure herrixak joen izan da ternu aldera eta bakaioa arrantzatzera. Bai. Beraz. Eta bai ikusi dut, bitu oin, lehen, aipatu dizut, Iñaki saltzanekoak egin zuela kokotxa faltzu hori. Ba oin bera hasi da pixka rebindikatzen, gaur egun makaiaua gesatu egia jaten dugula, gatz asko kenduta. Makaiaua beti izan behar dela, bixi puntu bat, makaia bajanda gero, edateko kopa ero aldamenian izate komen izaten dara. Eta hori, nik hemen behin baino gehietan epatut, Portugalen egiten da. Makaiaua jaten dute bertan, bagizu, beraiek ere artista direla gu bezala makaiaua prestatzen eta jaten, eta han hemen baino gaziaua jaten dute. Eta berak dauka, Durangon molako makaiau denda baita, makaiaua saltzen dutena, eta hasi da, Portugaleko erara makaiaua saltzen. Eta, ostra, beste garroteoa dauka, ez, baina potente baina ondo, ez, esatea gazia dago ezin da jan. Ez bixi, baina oso ona, eta gelatina bat botatzen du ikusgarria, eta xerrak ez dira hemen bezala garbi-garbia hor ezur gabez. Ba, ezurren bat izan behar du, makaioa, zuk Portugalen eskatzen zu, eta beti ezurren bat izaten du, eta txupatzen ibiltzeko, eta, ba, han... Era tradizionalean. Bai, hori da, bai, betiko era da. Bai. Badau, egarrixan kontuekin eta, zauen, Mortadelo eta Filemonen komiki bat, El caso del bacalao. Nik hori badukat. Bai? Ba, orduan zu konteko zu, hobeto ze, nik irakurri izan dutenez, da herri guztixa azizala bakaiagoa jaten. Eta danak egarriztuta. Bai, da izango zen, Portugal aldekua edo Durangoko saltxaneko bakaiagoan antzerakoa, da danak egarrixakin. Ez da gini inoiz, Mortadelo eta Filemonen komikiak irakurtzeko aukera izan duzuen, nik gure etxean oepean olako armarioan neukan, eta 300 piku komiki ero genuzan, eta tartean Mortadelo eta Filemonen pila bat, eta, hemen aipatu izan dut, hor oso klasiko izaten da sukaldaritzarekin lotuta, beraiek porrarekin juten zenean lapur baten atzetik ero, trukean lapurtitzen ziten porra, eta beti alberginia batekin eratzen zen. Abitu. Berenjenak ematen du jokua hortako, ez? Baina, bai, kasu honetan hortan da, eta makaiagoa, jentia makaiagoa janda, danak egarriztutu da biltzen ziren, eta urik ez danak ura asetzeko egarri hori, eta, anedota polita, eta gure hor txorienen ere bali dugu, Bai, eta, egon zan ikerketa bat bai, egarrixekin eta, zuk eraten bozu, edalontzi bete ur, eskaldu baino lehen hau, afaldu baino lehen hau, horrek asetzen dotzula geixau eta kentze dotzula bai egarrixa baskari guztirako.
Bueno, hori truko bat izaten da baita jendeak olan pixoate argaldu nahi duen tripa urakin betetzian, hori be, nik uste ezin dara gomendatu ze jendia bebai batzuk txoratuta dauz, eta horrekin be ezin da jolastu ze arriskutsua da. Beraz, gozia, nik uste dut erreza dala, esaten dago, gozia espaldin badakizu identifikau, aldozu ura edan, eta horrekin, identifikau egarrixa den edo gozia edan, baina nik uste dut, normalian, nik gura dut pentsau, normalian badakizula gozia zedan da egarrixa zedan, orduan gozia daukotzunean, janarixa jan da egarrixa daukotzunean, edarixa edan, baina ezin ingo tontakeririk olan gozia daukotzunean edatia asetzeko, ze hori, bueno, eta mendian basabiltzate, hau beti esaten da, ez itxoin ura eratera egarria daukazuenean, berandu da, dagoeneko deshidratatuta zaudete. Eraten, ohitura hartu behar da, 2-4 ordutarako mendira juten bagara, mendi bilaldi egiten perretxikotan berde zait, ero ibiltzera, edaten da jan denbora guztian naiz eta egarririk gozerik ez izan. Bai, beitu nik hori egarria dekozunin da, gorputza ja alarma bat saltzen ditu. Ja, esate dizu, txikito, egarria daukau, ura eran. Orduan, eranin behar da. Ohitura hartu, ordu erdiro ero, venga, gelditu, eta ultra goxka bat hartzea. Neikua horrekin. Bale, patata birrinduta, bertara botako dut berakatzatal bat. Bai. Perrexila, koiaraka on bat. Bai. Usabala. Bai. Eta gure makaiaua galdarrestatzen izan duguna. Hainbat eta hainbat errezeta daude, olako makaiau kausera egiteko. Nik egiten nuen beste bazan, sartainak kipula pixkat erregozi, gero makaiaua bertan egin, eta ero irinarekin eta nastu. Hemen irin gutxio erabiliko dugu, patata sartzen dugulako, eta honek emango dugu gorputza. Askoz be, osasuna hotxu hau, ez? Osasuna hau da? Bai, eta ez berdina, aukera, gu beti zabaltzen gabiz gure aukerak, eta, ez dakit, Michelinidako nausiak etorriko dira, baina, hau eskeniko dugu, ez? Typical of our country. Typical of Basque Country, country in the Aste Santua. In the Aste Santua, yeah. Yes. Bakaiaua bintzat, bai, sartu bat ziguten, hor sartu ziguten, Elixak esaten dago, ez? Elixak esaten dago, bueno... Esaten zan gare batean, janik gaur ez dakit janik. Elixak esaten zan, hostieletan bakaioa jan bizinula, ez? Ze, bueno... basan denboraldi bat, Elixa oso potere asko zaukonian, berak nahi zan ekonomia horan mugitxu apurtxo bat, eta hasi zien esaten bakaiaua ona zala da hostiletan jateko, eta bestela zala pekau mortala. Aragi ezin zan jante. Hor zan, aragia kendu zuten, eta aragia beharrean zer izuten, makaiaua, eta horre zer zeukan, gare batean oskailuak eta zeudenez, makaiauak ze ematen zuen, aukera edozein tokitan makaiaua zintzik lehorra izateko, eta urte guztian, eronai zenutenean, makaiaua jateko, ez? Horrek ematen zuen, arrei freskoa, karo, nik uste dut, hori izango zala, barruko herrialdeetan. Itxasoan bizizanak, aragia ez zuen jan behar, orduan arrantzatutako arraina jateko aukera izango zuten. Azkenean, penintxula erdialdian eta holako gatzian jarritako arrain freskoa, askoz be denbora gehiotan kontserbatzen zen, eta hori jartzen zen. Bueno, guk hemen irina eta legamia bota dizkiogu, eta legamiak lagunduko digu, gero, gure kauserak aizetsuak izan behar dira, ez? Jateko harina. Zein diogu, arrautzak arrotuta sartuko dizkigu. Horrek ere beti aize pizka sartuko digu baurruan, eta legamia erabilu dugun nontan, ordu erdi pausatzen utzi behar da. Orduan, hau gehituko diot, ondo naziko dut, eta gero, ordu erdi pausatzen utziko dugu, eta olio sartagin on bat jarri hor, eta bertan frigitzea besterik ez da falta. Bueno, batzuk, esakien desberdintzen gozia eta egarrixa. Nik hau usaintze duten bitartean, badakit argi daukot gozia dela, Eta gero igual izango da egarria, hau ejanda gero. Gozia da egarrixa, bizak. Gaz puntuan, segun nola dauzen, igual gero egarri izango da. Edo ezakit izango dan gozia edo bizio, bai, ez? Ezkenean, batzutan, ez jatzu bazaten, etzarela goze, baina hain ondo usaintzen dago etxien da, ez dakit, sartzen jatzula, ez da gozia, baina da, jateko gogua, bizioa. Bueno, hemen garrantzitsua dela temperatura. Ez da, oso beroa badago, ingo zaigu, kanpotik gorritu askar eta barrukoak gordinik, eta hotza badago egiten duena da, olio asko zurgatu egiten du. Orduan, temperatura ertainean, pixkat gorantza botata. Nik hemen, gurea 19 da gehiengoa 12an dauzka. Ideia bat egiteko gutxi gora bera, bale?
Gero hemen mahonesa bat indut, bueno, laktonesa bat, ez ne pixkat hartu dut, eta gero ekilore olioa eta hartu. Eta ingo duguna da, bueno, gure kauserak hemen jarriko ditugu. Eta beti garrantzitsua, papelean ateratzea, Olixo esurgatzeko, ez da? Hori da. Oso ondo. Eta hauek, hola, buelta, bi sardezkarekin, tak, buelta, txak, buelta, txak, kolore poli bat hartu arte, eta egin aldituzue nahi duzuena. Hemen daude gure bakaiao kauserak.